Kaixo denoi, asteko albisteen errepasoarekin hasiko gara. Abizenak euskalduntzeko kanpaina hasi du Bermeoko udalak aurten ere. Herritarrek pauso hori modu erraz batean eman dezaketela esan du udalak eta horretara animatu ditu. Era oso erraz batean, herritarrek euskal abizena modu ofizialean euskaraz idatzita izan aldute, eta hori egitera animatu ditu Bermeoko udalak. Guk abizena zuk izeneko kanpainaren berri eman du Bermeoko udalak, eta horretarako eman beharreko pausoak azaldu ditu. Lehenik eta behin, interesatuak erregistro zibilera edo bake epaitegira joan behar dira. Abizena euskal grafia ipini nahi dutela esanez. Bertan emango diote eskaera horria, nortasun agiriaren fotokopia, errolda agiria eta familia liburuaren fotokopia ere aurkeztu beharko dira. Erabakitzeko eskubidearen alde 400 lagunek bat egin dute Bermeoko gure esku dago ekimenak deitutako gizakatearekin. Ekainaren 8an Durango eta Iruña lotuko dituen gizakatea egin aurretik, bermeotarrek herrian bertan adierazi dute erabakitzeko nahia. Elkarri oratuta, 400 lagun batu ziren joan den asteburuan gure esku dago dinamikak deituta. Goiko plazan mosaiko bat egin ostean, Lamerarainoko gizakatea egin zuten, musika girotua eta izaro baikersekoak lagun zituztela. Gaurtik aurrera liburu eta diskoa azoka ipiniko dute Bermeoko Lameran. Guztira 16 salmai izango dira. Martxoaren 9 bitartean izango da zabalik azoka Bermeoko Lameran. Hain zuzen, haur eta gazte literatura, helduentzako literatura, sukaldaritza, historia, itsasoa eta beste hainbat gairi buruzko liburuak ipiniko dituzte salgai. Era berean, musika diskoak ere aurkituko ditu bisitariak. Eta hitza egunkariarekin egindako hitzarmenari esker 110 ale doan banatuko ditu Bermeoko udalak egunero herriko zenbait leku publikotan. Euskarazko irakurtzaletasuna bultzatu asmoz, Leartibai, Mutriku eta Busturialdeko hitzaren 110 ale doan banatuko ditu Bermeoko udalak herriko hainbat leku publikotan. Ale horien harpidetza gastuak udalak ordainduko ditu urte batez. Hala, herritarren artean harpidetzak sustatzea ere badu helburu Bermeoko udalak. Gutxuteko osbeitze, etxatu lakorantza, errezo dala ero, erdera zeiakurtza. Ni petxaten dut, sasoie badala, azteko danok euskaldun modure bizitzen. 2013ko balantzea egin dute suhiltzaileek eta Bizkaiko Foru Aldundiak jakitera eman duenez, Bermeoko eta Maierreko suteak izan ziren iaz larrienak Bizkaian. Apirilaren 11an Bermeoko alde zaharreko zenbait etxe bizitzatan piztutako sua izan zen 2013an Bizkaiko suhiltzaileek izan zuten abisurik larriena. Egun hartan eta baita hurrengo egunetan ere, 25 kamioik eta Bizkaiko 8 parkeetako 60 suhiltzaile baino gehiagok parte hartu zuten Bermeoko sutea itzaltzeko lanetan. Era berean, Aiangizko Maier kooperatiban abuztuaren 29an piztutako sua ere aipagarria dela esan du Bizkaiko Foru Aldundiak. 11 kamioi eta Gernika Lumoko, Basauriko, Jurretako eta Uriosteko parkeetako 26 suhiltzaileek parte hartu zuten Maierreko sutea itzaltzeko lanetan. Datorren astean inauguratuko dute Gernika Lumoko Iparragirre Rock elkartea. Lokal barriari egin beharreko egokitzapenak ia amaituta dituzte. 3 urte inguru joan dira, Gernika Lumoko hainbat musikari eta talde batzen dituen Iparragirre Rock elkartea Beko Ibarrako lokalera leku aldatu zutela. Orain, lokalean egin beharreko lanak eta egokitzapenak ia amaituta dituzte, eta datorren asteburuan egingo dute lokal berriaren inaugurazioa. Zaleentzako areto erakargarria izatea gura dute, eta kontzertuak antolatzen jarraituko dutela diote, baita herriari bizitasuna ematen ere. Martxoaren 7an lokalaren aurkezpen txiki bat egingo dute, eta zapaturako kontzertuak antolatu dituzte. Klubaren historian lehenengo aldiz, gorengo mailarako playoffak jokatuko ditu Gernika Bizkaia saskibaloi taldeak. Joan den astean Araskiren kontra 62 eta 78 irabazi ostean, matematikoki igoera fasea jokatzeko sailkatu dira Gernika Bizkaiako neskak. Lehenengo aldia izango da saskibaloi taldeak Espainiako txapelketako gorengo mailarako playoffak jokatuko dituena. Taldeak denboraldi bikaina egin duela dio Mario López entrenatzaileak eta emaitzek hori erakusten dutela. 5 borrokaldi eta 5 garaipen. Kerman Lejarraga boxealari morgatarra denboraldi bikaina egiten ari da. Joan den asteburuko borrokaldia ere irabazi egin zuen.
Eta gogoratu Ereñok asteburu honetan txirrindulari lasterketa hartuko duela. Asteburu hori begira ikurrina omenduko dute musikan Domekan Elizalden egingo dute ekitaldia ordu batetatik aurrera. Eta ibialdiaren abestia ezagutzeko aukera ere izan dugu. Bilbon egin ostean, Gernika Lumon aurkeztu dute Making of-a. Guk doinu horiekin agurtuko dugu albiztegia. Besterik barik, ondo izan. Euskal Herriko lau haizetara ikastola eta euskarari omenaldi bat jalgi direlako jalgi plazara Urdaibai biosfera euskararekiko biosfera Bihotzetik bihotzera euskararen biosfera Bidean gauden seinale ibialdia bostekoa emateko unea aldapa eta oztopoen erdian hegaldia berreiteko eta